aurten egindako inkesten arabera, Hernaneko biztanleen 167ak ulertzen du euskaraz, baina 130ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera. Euskara zakien lagun horrekin elkartu, baina beste hizkuntza batean hitz egiteko tentazioa sartzen zaizunean. Hizkuntza bat ez dakaltzen ez dakien egiga. Piztu pilotua eta erabili euskara. Euskara, euskara erabili. Badakizue bada. Piztu pilotua eta erabili euskara.